Itziber grados eta Malen Altuno! Ni uda hontan konturatu naiz soltera egotea oso ondo dagoela, baina askotan ere puta dela, ze puto mundu guztia dago bere bikotarekin edo oporretan. Koni, hor titiak airean, ezakiz zer, talako batean entzuten dut. Ama, hori, telebistakoa da, rubia! Txortan egin, hil edo eskondu. Hori da, baina gauza randomekin. Kutsari, igual sexy xau ez, horre kurbaturiaz da. Bai, kutsarari egia da pegatzen dira esatea. Kaixo, neskak, nahi duzu ez sopa bero hau probatu? A ber, eske hilko neuke kortinitioa. Probadoreko hori izten. Buah, txabal! Galdera gatxak, eingo ez geunkesenak, kompromisun ipintzen dabenak, baina guk kasu honetan postago ez. Zein da zure motxilarik pisutsuena eta momentu honetan aurre egin nahi ez diozuna? Zer aldatuko zenuke zugandik? Ui, zer aldatuko nuke? Gauza asko. Gauza asko? Hombre, claro. Rare. Ez du genero izango, baina rare como ella sole. Bai. Joder, como ella sole. Eta... Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Ole, demoraldi barrixe. Iaz, hasi ginen esaten... Zer dago hor, Malen? Bideoa! Ja, da urten ez datugu, urten bebidixu da. Urten bidixu, hombre, claro, ezin gara jeitxi. Bale, haitzi, azteko. Kriston morena, zai. Bai? Bai? Hainbeste? Bai. Bueno. Aprobetxatu, hau, porque bi egun barruia ez dut izango. Espero kamaran ere ikusiko zaidala, bale? Azteko, amenga. Bai, amenga! Barriro. Beste denboraldi bat, Malen! Haitzi, igual 50.000 urtida. Bai. Eta pozik, hemen egoteaz, beste behin, Euskal Herriko podcast entzurenean, Exito zuenin, datu hau, guaixenin, iturri hau, gure... Bezeta, iturria. Gure iturria da. Ai, amaitz ez lako pozik, tio. Bai, oso pozik, bai. Eta entzuleak ere, suposatzen dugu, ikusleak ere, bai. Pozik egongo direla. Bai, nik usto baietze. Egixea niri batzu galetu ustiela, onga benetan, sabes? Eta, a ver. Ai, hombre! Dane izatzen, a ver. Claro baiet, gauzia sekretu dala, baina claro baiet. Hombre, sekretu ere ez da, ez? Ez dugu esan, zutakigu, ez dugu esan. Ja, bai. Ez que ja nik usto tolan manifesteo guzela gauzake. Bai, ontzat ematen, ez? Bai. Zesan bar nuen, ez dakit zuri uda hontan pasazaizun, zer aitzitxu? Duela hilabete pasada, baina bueno, ez, de hecho, duela egun batzuk, amaitu zen uda, baina diot, gure oporrak eta duela hilabete bat izan zen, eta baina udaz ere arituko gara, lehenengo bat ala denez eta hori guztia, baina esan izun, ez dakit zuei pasazaizuen udan, ez duzuela izan edukirik entzuteko, ikusteko, kontsumitzeko podcastak, podcasti gale! Ez dut euki, baina ez bakarrik podcastak, programak eta bez, eta orokorrin nire eguneroko egoeri bai izen da sartu Googleen, da itxen eban YouTube, ikusten eban ez egoera gauzandik, sartzen zen Spotify, ikusten eban gauzandik, Podimo, venga, no se inun bez. Berdin. Eta orokorrin, behitxu, bakizu ez egona zen ikusten. Jordi Wild. Ez, hombre. Konfesaukot zuet. Ni bai, neskat. Wild Project. Aitortuko dizuet, Wild Project. Gustatzen zaidala. Bueno, vale, basimaz, konfesauko zuet, niego nazela ikusten, igoitxu ez, aspaldiko mujeres hombreseko kapitulo zarrak. Baina Instagramen? Ez, mitelera, igoitxu ez, Mediaset Infinity da inpentsat, mitelera igoitxu ez, kapitulo zarrak. Bai, ala. Eta horretxek ikusten egon. Uste nuen bazeudela? Ena publizidadeik itxen, baina zimaz aspaldi ikusten eban, eta zenan, bueno, DBH-ko garai horta akordau era itxoste. Eta noren tronoa ikusten egon zara? Santanan tronu. Ostra, hori da asieretakoa, Bai. Bueno, Santanan bigarren tronu, Bale. Hoxe ikusten egona. Ez que Santanaren lehenengo tronu igual da ja 20 urte, duela 20 urte, ez? A ber, ikusten zu lehenengo da vampiru mote bat. Osea, ez ban demoten lehenengo tronun vampiru? Ez dakit, netzako prepuber. Ume arpei vampiru? Bai, umi bai, esango nuke. Zesan barnizun bestalde, trono bat aipatu dugula, zekit orain den, edo Euskal Telebistan behintzat, egin duten saio bat. Ikusiot, spoiler maitea? Spoiler maitea. Ikusiot neupe, pentsaot, amen tronuke ongo etedi. Zebaz digute deitzen parte hartzeko? Ja. Baina en plan,
konsejoak ematen eta. Osea, Ostra, guai ongo litzake hori, parte hartzeko jaz Makina gaude. tipo kuskusera. Hori da, tipo kuskusera, bai. Ez dakit egiz esan formatu horrek ze elementu ukiko itxun, Baina, bueno, Ikusiko hor dugu. gatzen da, bai. Ikusiko dugu, bai. ja. Gero, entzulei ere esango diegu. Eta ez dugu komentatu, baina daramagu uda osoa, hau da, 2 hilabete edo, elkarri ikusi gabe. Ez que ez gai ikusi aurtengo dan, tio. Baina ematen du atzagon ginela, osea ez du ematen, Bai, hori egiz da. Bai. A ber, niri lagun batzukin bai pastate. Batzuan igual denporan ikusi bari, gero derrepente ikustena dana bardin jarraitzen dugu. Bai. Ja, aurten egiz da ez garela ikusi. Ez? Holan suertau da. Bai. Judan bierin begona, Hasi gauza zaitilea. pupitxuaz, ja. Eta ni Zuk moztu, bostu iot, pilo bat. flipatu nuen ikusi nuen Eta fotoa. argitxu jate, pilo bat. Baita ere, bai. Bai, bueno, zangotzuet, bueltauko nazela barriro, pixkanaka rubixizeta. Bai. Ja, kantzauinak ari Ofizialki malen itzule egingo da, hile horia izatera. Bai, eta fastixio oste alde batetik, Bakizu fastixio Zeba. osten? A ber, fastixio oste alde batetik, bat, ez totelako lortu nire helburu zan, nire ule naturala ona hartzi, eta ez dakit Eta zer, rizoak eta... Bitxu, na esaten rizuena, aurreko astini nemanin keratinantzerako. Bale, nez. Ez da keratini, baina iot tipo frisekentzeko. Bueno, total, bardin da. Orduan, ze pasean da, rubixera bueltako nazela bai, eske nire sentzixi da, tio. Da hobeto ikustena. Bai. Da falta mota deneban. Eta fastixio oste alde batetik, ba hori, pixkat esklabu dalako, baina ez, ena bueltauko lengo estremora, askoz kastaina izengona. Eta beste alde batetik fastixio oste, pilo bat jentek esaztelako, Rubixa hobetosa, eta ez totelako nahi pentsati horre jentik eure gaitxik, bueltako nazela rubixizeta. Bueno, jendea joan dadia por culo hartzera. Ja, baina eski ez nahi jenti pentseti, ez, iritzi batzuk nigan eragina dukela. Buelteana, Ke lasai, ba hori da, pues ya está, eta ez duzu zertan esan behar. Ja, baina osea, justo, sin más. komentan egon itzen podcastin slan pioa, jentek esazten, Ja. buelta urrubixize, eta no se, datzenin bueltean oie. Bueno, eta Ez da zuega itxikariz. bueltatuko bazina jengatik ere, en plan, nori importa zaio, osea, diot. Baina, sin más. Ez, ba, hoxe, ba, nire zentzitsi dela, itzi. Dolan, ja, bixo, kombinaute. Bai. Gaina, kombinaute rosa da rosa. Bai, egia da, zalantzak izan ditu dela, kamiseta hau jartzeko, esango dizut, aipatu duzula, biak rubixak, ez Bai. dakit zer, grazia egin zidan, duela gutxi entzun nuela podcast batean, iten podcastean, Ai, esaten zuela, irrititen. esatariak, Bai. gizona, osea, Bai. mutila, esaten. Niri behin konfunditu ninduten benetan zabizekoekin. Ikusi naban. Barkatu? Atideke? Ez que haitzi bakizu, pixka ze sentitzuten batzutan, podcasten artin txistik eitzeko, pixkat diani garela. Diani, hombre, Bai. eske podcasten Ze zulena gara. Claro, eta exito zuena. Txistik eitzeko askotan gure izen erabiltzen dabe. Alde batetik, barre guri monaldozte, da beste batetik esatot. Relajau. Bai, baina, osea, niri grazia izan benetan, osea, berak erabiltzea, en plan, benetan zabiz, en plan, konfunditu dutela haien podcasta edo bera, benetan zabizekoa bera izango aliz bezala. Claro, ez. Hori, baina hori txiste jendeak bat zan. badaki benetan zabizen bi neska daudela, naiz eta Hori podcasta. txiste bat zan, eta seguramente gidoien sartute zauen txiste bat. Ze hori, ez da... Txiste bat, hori. Txiste bat. Txiste bat. Bueno, Txiste alegin bat. Grazia. txiste alegin bat, ze hori inok ez totze zan, aber benetan. Ez que- Kari nahi zonke. Kari, nahi zuke, irrititen. Kari, irrititen. Ez que irrititen deitzi? Irrititen. Irrititen. Programa bat ete benzan irrikitaun, Ah, bai. doin podcast bada irrititen. Irrititen, jendeak harrapatuko du. Ez dakit kariz. Bueno. Ia, malen. Jai, ez que igual ez da pilla, como no barna. Así más. Esango dugu ere bai, Zer, horratzean, zer. demoraldiro bezala, Oian Alonso daukagula Oian gurekin. Alonso! Dudan ginen, aitzitani, aber oian aurten kontratau edo ez? Ez genekien. sí, guapo. Dudan ginen, baina, bueno, bere kurrikulume ikusia gero, errepaso da gero, guk enpresarixok pentsau gendun, bueno, barrizta ukotzau. Bai. Eta hemen gaude beste urte bedez, irurak, torero kontratu batekin. Oixe, bero, artistas ditoreros. Juglares y trovadores también. Bai, Ez? gaur berez, kiston guaixi izin da, ze gu gaur bueltau gabierra, eta egona lagunekin komentean, eta esatziet, jo, pues gaurko atala gainera, literalki bierra bueltau bizainin, da zure bierra salban asazu danin. Total, zure uda konteti, Ez que esatziet hori, ze gaur pixkat egun aldrebez eukiot. Eta esatziet, jo, da gero salban asazuren, oie. Ja,
Nire gauzei buruz bera itxa, barrenda. Orain salban azazoipatu zula eta sarrerara pasa baino lehen, duela gutxi Alex Padillak hemen egondakoak ikusi dezakezuela aurreko denboraldiko atalura. Egin du Bilboko aste nagusian, Pinpilin pausa konpartxan, jaso den gertaera baten jarraipena, zuko jan ikusi duzu. Kriston bier periodistiku esan enbida. Kontua da, bere jarraitzaile batek ikusi omen zuela EITB-ko langilea omen zen bat, ezaugarri konkreto batzukin deskribatuan. Rubixu, begi urdinek, ez dakiz zer. Ze enamorau izan horraz. Enamorau. Orduan, Alex Padilla legindu zan pertsona hori topetan, eta bueno, mobiduitxu sare sozialdanak. Bai. Implikau da pioa gente. Konklusioa zein da? Guk konklusioa bagenekiela, por cierto. Zer? Bueno, EITB erdia homosexuala dela, hori bagenekien, ze guk EITB ezin dugu ligatu. Hori egixe da. Osea, ezin dugu, lagun asko bai. Bai, baina ezin da, egixe da. Ez dago mugitzeko, ez dago. Jai askotan ikusigu. Imposible ligeti. Bai. Eta gero diozu, bale, bisexual moduan, Keba, bez, neskak, baina eske neskak ere ez daude. Keba. Bisexualak edo lesbianak. Bueno, bisexualak ezakegu. Orokorrin gutxi. LGTBIQ pluseko G. Bai, literal, gay TV. Ja. Horrela. Bueno, sin más, kanpoan topatu barko ditugu. Kanpo topabiko guz, en fin. Bai, eta de hecho lana eta sentimenduak ez dira... Obeto ez, betxu niri hori sekulo etxate guztau. Osa, edon topauko neuke, holan, bueno, bikote bat edo dana lako bat, baina bier ere mun... Bueno, gu zutani liatuta egon ginen, ezaztu. Bale, haitzi bai. Bueno, bale, bai. Hasieran, bai. Baina jo, gero ikesi gendun hori separetan, ez? Gaur egun hori superondo erute hori teni. Askotan lio batetik ere, olako proiektuak ateratzen dira. Ja, eske betxu, gure kasu nahitzi, lio batetik de repente bi enpresarixa. Bai, artistas y toreros. Bueno, total. Alex entzera hori jarraitu nahi baduzue, segiaren Instagramera eta ikusi ze superintesgarria da. Bai. Bale, eta oianek ja, dinosku sarreri listo. Oia. Bueno, bitxu denporakin da berazela kontagoen, lehenengo gunin, ja, atenta, tal. Esango dugu, berak idatzi duela gonbidatuaren aurkezpen originala, ze gaurkoan gonbidaturik ez dago gu izango gara, berak idatzi du eta ber animatu da, gure aurkezpena irakurtzera. Eta gero, sorpresa bat. Markinatik eta Altsatsutik EITB-ko zuen ile hori preziatuenak bueltan dira. Ez gara saio hontan dagoeneko aipatu ezin denaz ari, ez da Julian Jantzi. Ez dira Ainhoa Etxeba eta Miren Nogales, ez dira Euskal Jana eta Montana. Gure AliExpresseko Twin Melodiak dira. 2 hilabete sabatikoren ostean, sabatiko baino ordaindutako oporrak ziruditela, Euskal Herriko saltzeo denak botatzeko gogoz datoz. Eta ojito, oraindik telebistan kotillo saio bat eskatzeko nekatu gabe daude. Spoiler, ziur petatuko luketela naiz eta oso desberdinak diren, elkarrekin Euskal Herriko podcast entzunena osatzea lortzen dute. Edo hori uste dugu. Eta gero, ni nago. Hauek biak lanean jartzea lortu behar duena. Zehaiengatik izango balitz, oraindik oporretan jarraituko lirateke. Zuekin, Aitzi Berrados eta Malen Altuno! Eta gur. Bueno, eskerrik asko zure aurkezpen zora garrixa gaitxik. Tranquil, urtebeteko kontratu ondino mantentzotzugu. Bai. Zetzen barruen egia da, beragatik izango ez balitz, oraindik ere gu oporretan gondekela. Hori da, eguneko egun. Bai. Baina gogotzetorriga. Zeberetan zabiz etorti guaixea, eta nitzako askotan ez da bierra. Bueno, bai, bada bierra, baina, bueno, entretenimentu da bintzat. Ze prestatu dugu, Malen? A ber, prestatugu betiku gure udako errepaso eitxi. Hasiko gara, bai, esan dibujuana. Ostra, egixet! Esan. Ai, bale, bueno, Kariz, esango zuet, zuei. Akortasari atzenengo atalin nik erregalo notziela bixotzez aitzi doianei kit bat akuarelena de viaje. Bai. Bueno, horrek kondizio bat ekarren beraz, eta zan nik erregaletatuet hau, baina horren nahi dago esan iraieko lehenengo atalin ekarri bizuela dibujo bat nigan inspirate. Vale. Así que nik gatzena. Aldaketatxo bat egingo dut honetan guztian, eta lehenengo atalin izan beharrean bigarren nirea, bale? Berak oianek ekarri du. Baina nik ez dut ekarri.
parre egingo dugu. Hasi gaia. Nik bigarrenin, bale, ez dut denborarik izan, eta eraman nuen Kadizera, konillera eraman nuen, baina ez nuen tarterik izan pintatzeko. Eta akordatzen izen pintatu behar dut, baina... Venga, karri! Oia, gaur agertu bida inor baino geixa. Total. Lotxa ematen du, Eba! Lotxa ematen. Sí. A ver. Temple hui. A ver. Da. Bueno, Van, pi, eta hiru. ¡Qué bonito! Mama pato. Ni. Eta... Da superguai! Eta itziber baina zu oso txarto. Ay, ama, me encanta. Ay, beran antijo característico. Eta Osa, acabas beonako dauela. Ni mama Ay, ama, pato. bueno, ni nire kolorete karakteristiko. Gustatzen zait pila Me bate. encanta, oia. Jarriko Honek nuke zelan nire emongo kolore. lotzi. Oia. Oso txarto. Hemen ipinik. Ez. Gustetat. Gustatzen, Juan, jarriko nuke nire logelan, Ipinikot, Albertok esan zidan. Aldot kendu. Albertok esan zidan. ¿El reto qué era? ¿Pintar con la mano contraria? Tóxico, tío. A ver, Alberto, el Alberto tóxico. bere mutilla. Alberto, el tóxico. Amen egozan. Bai. Bueno, amen, beste aldin. Beste aldin. Bai. Ai, oia, jo, Gustatzen zait pila. Ostia, uste nuen zela kaka bat, eta da superguai. Oia, superpolitxe da. Ai. Hau nire kuartoan jarriko nuke. Nik ipinikot, Bai. A ver. Hori alare konpondu daiteke, baina alare oso ondo Oia, dagoela gauza, uste dut. esango zut. Es que akrilikoekin oso zaila da, Pintxetako talentan dixe dukezu bakiz, segaitxik. Ez. Itzalak behin izuz. Honek itzala di, bai? Hombre, honek itzala di. Nahi badik. A ver. Baina itzala di. Bai, itzala di. Bueno, ikustozue, oiane, Me encanta. abilduak Guggenheim, urrengo nahi bozue kontratau. ChatGPTri galdetu zenion nola pintatu itzaken nire lagunak. Ez. Ba, oso originala. Pinterest. Aztu zaigu entzularen galdera, Ai, ama, tio, zein den esatea, oporrak igartzen dira. Benetan, osea, eske, akortan aurrek urtin, egiturarekin jarraituko dugu bromi urtezala geunkelako parin egituri. Karo. Aurten ez duk, bueno, parin bai, baina... Parin bai, baina. Baina ez, osea, relaja biga. Vale, entzularen galdera, astion bialduzku, Maider Legazpi nire lagun min batek, eta guazen entzuta, zein dan bere galderi. Kaixo neskak, hause da nire galdera. Zein izan da, inoiz izan duzuen gezurrik zentzugabekoena, eta kontatu zergatik esan duzuen. Eskerrik asko! Ai, Maidertxu. Eskerrik asko galderagatik. Osutxu bat, zutzako. Intensoa, galdera, Ja, bueno, eske gaurko atala intensu izango da. Bai, bukaera. Oraingoa da, Ja, ez? bueno, bai. Bai, negar egingo dugu gaur malen. Ez, lehenengo atala dela, espero ezetz, hombre! kari. Bueno, venga, goizan hasta ya. Bai, venga, a ber, orduan, behin, 4 minutu dauzkau. Bueno, Bai. 4 minutu, dira Lau minutu. pastako ganoraz. Dibujua mandugu, Listo, erakutsi dibujo dugu, eta orain, udako eguneraketak. Zelan uda? Zelan? Udi ondo, nik ondo. Zegin duzu? Nure egon zara? Bale, a ber, bierrin egon alde batetik, uda pasan egon itzen, bierrin, erreportari, orduan hor oso ondo, jaixetan egon itzen. Uda pasako publikoana komentatu behar da, komentatu behar da. Bueno, oso ondo, eta gero momento karakteristiko bat udan junitzela oporreta lagunekin Malaga, oso ondo pasuna bai. Beste momento karakteristiko bat Carmenak, zelan ez? Carmenak, hori da. Carmenetan, jo, super ondo, Kariz, esan ingotzuet, sekulo espasari etorri Markina Xemengo Carmeneta, etorri zaitxeze, kriston ondo pasau gendu, baina benetan zautzuet, paia dan aurten elkartuga ixelau mile pertsona, zela ixen, osea, eske hori da, lokura bat. Eta oso ondo, eta orokorri nudi, ba, bueno, bizitzilez pixkatu lan, ez? Bai, denetatik. Gora beratzu, baina ondo, ondo. Como la vida misma, bai, como la vida misma. Lantxe pixkat. Bai. Baina, bueno, orokorrin, esango neuke, uda ontako laburpena dela, gauza asko ikesitxoa zela. Vale, zein da uda ontako highlighta, edo bi highlight adibidez, en plan, orkatei apurtu duzu, zerbaitola pasaden gauza, ez, importante bat. Pasada baldin bada, porque nire kasuan, pues... Jo, ba, ez dakit zelan laburtuko neuken. Nik esango neuke, gauza diferente asko bizi zeitxoa zenez, asko ikesiotela. Vale, eta zeri lotuta esan daiteke, apur bat
ez geratzeko hain orokor asunto hau? Jo, ez dakit, da hau izan da nitzako emankorra zentzu askotan, tipo, bizitzako arlo askotan, tipo, pioa gauza pasau batez. Imaginau, ez dakit, ez autosun genti, lagunek, bierra, besti, eta, tipo, bizitzako aldeanetan, esperientzia diferentik eukitxoaz, eta danetatik esango neuke ikesiotela. Eta orokorrin izen dela, hori, asko emosten uda bat zentzudanetan. Ez tala izen uda, azaleko uda bat, uda utz bat. Uda sin mas bat. Ez, vale. Important izen da. Markatu zaituen uda bat, vale? Bai. Bueno. Zure udizela nahi Pues nirea, azteko esango dut daukada kriston beroa hemen. Ez daukazue kriston beroa? Ni ondona. Oi, zer ditan? Bai? Bai. Ni ondona, kari. Bueno, uda. Ez que grabatzen ari gara abuztuan. Bai, onio bai. Bukaeran, abuztu bukaeran, baina. Ni uda hontan konturatu naiz, soltera egotea oso ondo dagoela, baina askotan ere puta dela, ze bikotea duten lagun askok planak egiten dituztelako, haien bikoteekin, eta soltera gaudenok askotan geratzen gara, tipo, ostira larratxaldea, larumat arratsaldea, ez daukat norekin atera, ze puto mundu guztia dago bere bikoterekin edo oporretan, edo plana egiten, eta zaudezu, ni aurreko larun batean, koniletik bueltatu berri, kriston gogoa jendea ikusteko, jendeari kontatzeko, egoteko, ez dakiz zer, heldu nintzen ostegunean, heldu zen larun bata, oraindik ez nuen inor ikusi, eta larun bata heldu eta baten bat atera bar da? Inorrezen atera eta negoni, larun bat gauean ikusten dokumental bat, Netflixen, El asesino de la baraja, en plan esaten, ze koñoari naiz ni? Baina, ondo, lasai, gustora. Baina, uda hontan, gai horrek pereza handia eman dit, eta ez dut gaizki pasa, baina bai eman dit pereza, en plan, tio, beste behin, eta orain zegingo dut, eta ez dator inor piztinara, eta, partekatzot hori haitzi. Hori bai bada tema bat nibe denporan eukina pixka atolan. Gero esatot, parte batetik ulertu aldot, baina bestetik, toketa konantzako pixkat, ez dakipa, zezango tzupanik. No se, egun puta oso batea zure bikotarekin, gauza bat. Lagunak ere baldin badauzkazu zaindu, ez dut esan nahi, lagunak ez dituztenik zaintzen lagunak, ez da dira hori ulertu. Baina ez dakit, kombinatu biak, ez dakit, sin mas, ez dut hori epaitu nahi ez da ere, norberak ikusiko du eta hori guztia, baina soltera moduan horrela sentitu naiz. Eta gero bestalde, egonaizko nilen, Kadizen, edo beto esan da, Euskadizen. Ez que literal. Euskaldun pila bat. Txosna da, zixe. Ez que, exagerau, exagerau. Oso ondo pasan nuen, asko gustatu zitzaian, egia da niri playak eta asko zere txikiagoak eta lasaiagoak gustatzen zaizkidala, baina guai. Ego zinien El Cortijón? Ez. Ez que gubez ginen egon, tio, da, beti urtero, esatogun bako txina, iko nien eginen, ego zinen El Cortijón, ez mundozu gomendatzen dau, baina ez ginen horra heldu. Guri taxista batek, por cierto, oso jatorra zenak, esan zigun, Cortijora zijoala, jende oso gaztea, en plan, umeak. Bai? Eta esan genuen, ostras, gugia duzkagu, 26, 29 urte ez goaz, 18 urteko giro batera, ez? Eta gero aparte, ez dakit El Cortijón zeuen, baina egizia zentrun, Tropicalia, esan beste diskoteka bat, ez? Ikaro beste bat. Zentrun oso diskoteka guaixe da, eta oso pub guaixe, kakortana baten DJ bat zeuen, inositxate aztuko munduko DJ honena, konillen toponan. DJ aipatu duzula, Juan Guillen lau, eta lauetako batek aipatuz, proposatu zuen joatea DJ batera, zen como festival bat hor Txiklanan. Eta Juan Guillen... Mitiko Txiklana. Txiklana de la Frontera. Eta Juan Guillen DJ horretara, en plan, guapo dago, tal, oso ondo. Eta berak proposatu zigun, pistan baino, hartzea como zona VIP. Zirela, €15 gehiago. Eta guk, en plan, €15 gehiago, eta botilla bat laguntzako, zakizen bat edari, eta, venga, tal. Eta heldu ginen, eta lotxa bat hor bip espazio hor, gun horbait izango da ginen. Baina ze aldatzen da? Pues, altillo bat moduan, zuzaude, rezinto batean sofak, aurkiak daude, erredezakezu hor. Baina, ez dela eze aldatzen, ez? Bai, porque pistan asako jende zegoen, zutik, ez dakiz zer, Juan Barzara eskatzera, tal. Aldaketa bai bat zegoen. Eta esan genuen, orain, horbean, altxasukore bat baldin badago eta ikusten bagaitu,
Ze lotxa. Ez, pentsauko ban, bueno, bitxuz lan aprobetxan damen honeko porrak. Gazterako, Ja. prest daz. Eta okerrena da, bai, topatu genituela altxasuko batzuk, eta ikusi gintuztela, bai. Ai, eske Ateratzi guten foto bat horbetik. Ez que ez dakigu pezelan itxogun, baina oporreta, bueno, Andaluzire bardindan, ora urteta garen bakotxin, markinarrak beti, Eske markinara, baina euskaldunak, oroar. Euskaldunek, noski baietz, baina markinarrak be asko, Azken eguna, playan, hau ez dizuet esan, playan Zer? nengoen, hor, lasai, titiak uiztan, lasai, tal, no seke. Ai, gero horik temi komentaukegu. Zein? Topless eitxiana da, bueno, gente urratzena. topless. Gero horik komentaukegu. Bueno, karo, konillen, Claro, igual zurriolan ez dute egiten, Bai. ez dakite, baina konillen, hor titiak airean, ez dakit zer, talako batean entzuten dut. Ama, hori, telebistakoa da, rubia! Eta ni, egin nuen hola, eman nuen buelta, eta horreko jarri, eta ez zan egin nintzen, tu ze lotxa, no me jodas. Eta, claro, pues, a ver, es lo que hay, baina, pues hori, pasan nuen apur bat. Aizki, sentitu nintzen oso vulnerable, zaurgarri, en plan. Ez que hor egoeran, ez dakit zuri pastatzen, baina nik juten hazen inplaire, eta ni petobles eitxot, nik juten hazen inplaire, Karo, entre que tobles eitxotela, nire mundun sartzen azela, eta egoten azela, nire bola estot, espero inor, etorriko atenik, de repente, hombre, malen zela, no seke. Baina podcastagatik? Edo telebistagatik? Ez, igual ezagunen bat. Ah, vale. O ez dakit, bai, plaixen guk ezagunek askotan topetuz. Saturraranen, adibidez. Adibidez, zatun. Eta, baigual jenti urratzen da, hombre, malen zela, no seke, pentsot, jo, tio, titibistan, na. Ja, berez, tontakeria bat da, Baina pentso, jo, oin saludo binozu. Ez que egia da vulnerable sentitzen zarela, porque zu ezoaz erosketa egitera titibistan. Ja, o ez dakit, o... Ez que raroa da. Igual da neu pentseotela momentu hortan berez ate imaginarixoa dauketela da inokena bela ikusten, baina ez dakit egotena nire bundun da, gero esagot, bueno, en fin. Bueno, total, Listo? Bai, listo. Eta, si eso, pues udako zer gauzak joango dira ateratzen denboraldian Ni zehar. ondino menorkan oie, baina hori ondino egia da. pasau. Bueno, bueltatu zara ja, menorkatik. Bai, berez buelta hona ja menorkatik. Ez, baina bai. Ta listo, egitura erekin jarraituko dugu. Arrosali, gastroenteritisa baino kerragoa den robot. Vale, gaitzi, guazen buelteta, eta bakizu urten zeini barrizta utzun bebai kontratu? Ia, ber. Rosaline. Así que Rosaline, ez dakit zelan egondan udan, ez dakik guzlako dipaso da ben, robotak euskix ez da behartzen, ez? Ez, porque... Se jodidu itxendi. Bai, jodidu itxendi. Karo, beti esate du casting bat egin behar dugula, ez dugu inoiz egiten, baina egia da, Rosalie ez bada nork etorren nahiko luke ona. Ja. Litzake ona. A ber, kondizio eskaztxu duk ez. Bai. 5 euro eta ibari gabe, osea... 5 euro kolaborazioie, gaurko, bueno, a ver, eske lautxorra da zatu ditu, esan, berez, osea, bueno, Arrosali! Orain 5 euro kolaborazioe badakizue, esan izuen, pero eske zen idaten ez kasurik egin. Proposatu zidatela egitea bikoizketa bat, en plan, superluzea. Zer zen? Entzune ban? Laburmetrai bat, 22 minutukoa edo. 3 euro. 70 euro. Ez que erantzune baki zindan, kari bisitxi. Literal. Osea, nik igual imegin ipiniko neuke, kari bisitxi. Bisitxi, en fin. Ta listo. Vale. Venga. Ia Rosalik zer dioen. Giua seria zeritxoak itzuli naitzelan zazerie pariepa zaudete batere morenak, oraingoan ere, ispiritua bazinaten bezala adiu uri erongi etorri beste denboraldi batera egunen batean txiringito auritxi beharko duzue, baina tira momentuz asko posten naitzuen gatikori eta pagatzen nauzuelako petarditak, ie eguna atxikaleie komo jo. Denboraldi honetan ere, Maria Blanco izango dugu, baina Arrosaliden erreinu fasistan, erabaki dut lehenengo atala nik irekitzea beraz hau erronka. Aukera randomak idatzi dizkizuet, eta zuek esan zeintzuekin eskondu, txortan egin edo hori. Peta petarditak, musu karisitas de mis almas gemelas, Jordi Guaildagur. Jordi Guail bi aldiz ja talontan. Jordi Guailden azetako esan dago. Ezakit, baina nik aipatu dut lehen eta orain berak. Bueno, publiziadik ez dut zoingo, Jordi Guaildi. Vale, a ber, orduan, Arrosali joko bat ekarrizku gaur, dala, txortan egin hil edo eskondu. Hori da, baina gauza randomekin. Vale. Eta jarri dizkigu hemen, eta egia da oso randomak direla. Vale, vale, ai ama. Lehenengoa da. Tenedora kutsi edo kutsari. Bai.
Esango dugu bide batez, ideia hau atra genuela kipik kutretik, Oianek esan zigula, asko gustatu zitzaiola eta oso divertigarria dela. En Eta plan, esango kredituak. Ganoraz, sardeska, Sardeska, aiztoa aiztoa, eta koilara. eta koilara. Karo, eske hemen erdera espinitxe dukauz. Eta nik, tenedora esatu markinan, Vale, sardeska, aiztoa eta koilara. koilara. Nik argi daukat. Nik hil, sardeska. Ze bera behiltxeko moduko da. Itxo lan, klank, Hori kutsillu. Ai, baina kutsillo oso sexia da, sardeska. Kutsilloa oso sexia da. Bueno, ez dakit sexixe dan edo ez, baina nik sardeska hiltxeko. Eskonduko nitzake kutsariaz. Lesbiana da. Eskonduko nitzake kutsariaz, ez dakit, oza, vibra hona emotoste. Eta kutsillu, pues txortan egin. Eta listo. Vale. Argi eta garbi kutsilloa txortan egiteko da super sexia kutsilloa. Super sexia da. Bai, dauzkan, bai, zerra sexia da. Osea, Eba, kutsari, igual sexixau ez, horre kurbaturiaz da. bai, kutsarari egia da, pegatzen dira Sexixe esatea. da. Kaixo neskak. Kutsa- Bai, ez. Kaixo neskak, nahi duzu ez sopa bero hau probatu? Vale. Vale, kutsilloa txortan egiteko, kutsara ezkondu eta Bai. tenedorea hil. Osa, bardin, bale? Ah, bai, bai. Bardin, itzela. Bale. Alfombri, kuadru eta kortini. Alfombri, Ostras. kuadro eta kortini. Ostras. A ber, eske hilko neuke kortini, tio. Askotan kortini ni molestetan hau. Kortini hilengo neuke. Zeba, bai. Batzuan molestu da, bai. Ze, behitxu, adibidez, akortate, Zarako kortini. Imagina, jutesari de Zara, o bueno, jutesari edozein dendata, probadoreko hori izten, Buah, hau. txabal. Nik, Ba, listo, oiek izten kortini. ditudanean, ematen du beti azerren nagoela, Bai. porque egiten dut. Osea, super gogor. Kortini molesta bitxen dau, orokorrin bizitzan molesta bitxen dau, hori hil. Baina, zuk, pentsatu behar duzu, fizikoki Ja, bai, bai. zeintzuk diren atraktiboenak. Bai, Ez da bizitza errealean, Claro, bai. haien erabili, osea, Bai. utilidadea eta bai, hori. baina, karo, zeskerida emozionala dauka zeurekin, orduan, ba, imagina bitxutxuaz. Gero, a ber, sexixau ezein bintxantzate, da eskontzeko moduko hau ezein bintxantzate. Kuadru eskontzeko igual. Kuadru ezkontzeko ados Bai. nago. Eta alfombri, batxortan itxeko. Da, listo. Uf, ez, dauka Hautze. hauts gehiegi, Ja, Dani alergikina, eske. Bai, nik alfombra hil, kuadroa ezkondu eta kortina txortan egin, bai. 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 Gainera, kortinara imaginatzen dutela txuria, oso sexia, oso elegante, eta apur bat bero jartzen nago, esango dizut. Honek apartau de barreguri ma. Osa, ze apartau dau. Arrosali ze jolas da. Ja, bueno. Vale, a ver, plus minus bider. O sea, claramente. Ze ona plus minus bider. Claramente bider txortan egin. Bai, plus eskondu da minus agur. Minus nire desfavoritu izan da beti. Minusi pegatzen dio toksikoa izatea. Minus etxate guztean bape, oza, nire traumia, minus. Etxate guztean. Dalo negatibu, dana negatibu, dani positibina, ordunez. Bai, minusa da el toksiko. Egia da plusari pegatzen diola oso kontroladorea izatea. Ez, plus hainitzako pegetotze Felizian izeti. Plus, tipo, plus. Plus, bai, oso Bai. farmazia, plusa, ez? Oso... Be bai, pixka farmazixi. Ah. Bueno, Da bider, ez dakit, horretxek emoto ez lan, igual bibra sexixenako, bider. bai, biderrari pegatzen dio joatea after batera edo, ez? Ez que biderketa tabla pegua idaz berez. Biderra da oso... Bider. Oi, zen polita da ume Bider. batentzako. Katuantzako asko jota. A ver, oza... Vale, arri horri ar! Ai, ama, tio, zer da? Vale, Argi dago. arri eskondu. Argi da, bai. Nitzako arri eskondu. Horri hil. Horri argi eta garbi hil egin behar da. Horri, ze horriak ez du ezera aportatzen. Eta ar txortan egiteko. De hecho, horri edo ar, ostia, zer da? Osea, horriak ez da oso sin más. Harriak dauka indarra. Eta guraizeak dauka sexia da, guraizea. Guraizea txortan. Guraizea, bueno, Es eta que dauka konotazio sexuala ere guraizeak. Bai, bauke, egixe da. Horra itxik, ba, listo. Horri inoritxako guztan, horri ez dago ezer raportan, horri hil. Vale, arkatza boligrafu borragomi. Ai, ama, amen argi da. Amen Borragoma argi da. lesbiana máxima.
Bai, behitxu, bai. Milana Rosa, lesbiana máxima. Bai. Eskonduko nitzake boligrafuaz. Hil arkatza. Depende ze boligrafo. Eskonduko nitzak, bueno, inoz gaziko publizidade ditzen, ez? Ez, baina adibidez, boligrafa pilot bat bada, pilota oso sexia da. Oso. Baina Oso. eskondu. Ez que ez da bakarrik sexy, xetanako balixo du pilotak, Osa, dauzea, anuntzio bat. Total. Behitxu, nik azterketetan suertiukitzeko pilot urdinek erabiltzen itxun, Esan bai, dagatzen da, hombre. Bai. Bueno, ez dago aukera gehiegi. Urdina edo beltza. Behitxu, niena baltzali zen sekulo. Urdin zali beti. Badakizu bendik atera dezaketela korte bat. Eta Twitterren jarri. Benetan zabizekoa arrazistak dira, ez dakizer. Behitxu, boligrafoen tintiei buruz berbetan, osea, zena izu esatik, Ari, zena izu esatik, osea, arrozalikin dago hau joku. Bai. Zezen bigu. Kalitatezko kontenido. Ja, kalitatezko edukia da, osea. Zei behatzi eta amar zenbakiak. Ez, itxoin, ez Ai, du amen. gaipatu Ez que arkatza. hemen kriston argi dauke dana. Arkatza, ojo arkatza. Horia, mitiko arkatz, mitikoa, ez? Horia... Zatarrak dietzi. Zatarrak di, ez di zatarrak. Bai, arkatza hil. Arkatza, gauzat, emon dau kartzelako uniformi daukela arkatzak. Egia da, ados nago. Kartzelako uniformi, osea, horixe abaltza hor. Bai. Ez que emon dau, Errepikatzailea. bai, Arkatza da errepikatzailea. prosegurreko bidergina moten da. Proseurreko biergine eta da beti DBH-en diversifikazio gelara bidaltzen zutena, arkatza. Ja. Bai. Así que listo, boragomia eskondu. Bere gurasoekin bizi da arkatza. Oraindik. Bai. Bai. Bueno, vale. Listo. 6, 9 eta 10 zenbakiak. A ber, 6 gure iruron urteguneko zenbakixea, así que Oi. eskondu ingoa. Bai, 6 xas eskondu ingoa. Behatzixe, nitzako munduko Txor- zenbaki sexixena. txortan egin, ados. oso, eta amarril. Amarril, Osea, amarrak ez du asko Amar oporretzen. da, ai, perfekzionismo, amar. Tranquildu. Ei, lasai. Lasai. Osea, txo. bizixe bat. Bai, Tranquil. ados. Vale. es que hau ona da, tia. Azkena. Vale. Zure pareko bizilaguna, Ostra. azpikoa edo lehenengo akoa. Osea, lehenengo pixuko Claro, es que akoa. gauza bat, nire bizilagunek igual, batek igual lau entzuten dago. Horregatik. Vale, behitxu. Behitxu, hemen erretza da hemen berez. Osea, a ber, hau ez hartu literale, baina geixen eruten azena nire pareku da. Zen nire parekuko soma judi. Orduan horrekin eskondingo nitzake. Azpiku kontxe momentun, ez kaldaketa asko gondi, orduan azpikukin igual gitxien erutena. Busti, malen. Bueno, no, itzi busti zeu. Nik esango dut, 3 aukeretako hauetako batean, Bai, bizi dela altxasuko pertsona badakitzein. importante bat. Orduan, hau fuertea da, porque behar bada, terrorismogatik zerbait esan aldidate. Pertsona hori da lotute, Hombre, orduan ja dakite Bueno, zein den, vale, gero jarri pitido, vale. porque bestela dakite zein den. Vale, orduan, nik hile egingo dut nire azpikoa, bai, ezkonduko naiz lehenengo A pixukoarekin, eta hile egingo dut nire parekoa. bai, txartu erutu esala. Ez. Baina, bueno, eska aukeratu behar da. Bueno, eta besterik gabe, arrosaliren tartea, Amaittu amaitu da. dugu. Zer diogu? Zer diozu? Ai, ama, bueno, aitzi, eta arrosalin joko Joko. randoma eta gero, Bai. randoma izen da, nahi daben nahi barreguri mongotze da, nahi daben nahi ez, eldu da, salba, Nazazu. Kasu hontan ez dira kotilleuk, ze kotilleuk izan genituen aurreko denboraldiko azken nataletako batean asko, Bai. gehiegi, behar bada. Bai. Uda hontan ere ez dugu izan nola, ez? Mundilun kotillo horik eta, Ez dugu buki, nina, ez zea zenterau. ni ez da, ez. Eta orduan, esan dugu, zeba, ez dugu erdi errepikatzen aurreko denboraldiko lehen atalean egin genuena. Baina, gehigarri bataz. Ze, klaro, horrek urtin guk alkarri entrevista pertsonal bat egon zen, eta oingun gehigarri bat sartugu ta da. Pregunta, bueno, hor pregunta duko ipinitxe, galdera zaiak inori egingo ez Lizkiok egunak. lizkiok egunak. Zipitxe dugu? Beste bati. Vale, osea, ordun honek di, galdera gatxak, eingo ez geunkesenak, kompromisun ipintzen dabenak,
baina gu kasu hontan busta goiesenak. Busta goiez, porque konfiantza daukagu, eta, bueno, dauzkagu 3 kamera aurrean, baina pres gaude, hemen aurrean biluzteko, ez literalki, nahiko zenukete zuek. Eta ez hori bakarrik, laugarren urtira, jarraitzaik ordaz, nahi dabe guri buruz jakin. Bai. Eta kutsatxo hontan, por cierto, kutsatxo hau akordatuko zarete. Zein den? Joder, malen ez akordatzen. Vale. Kutsatxoa. Ai, kutsatxoa. Joder, bai. Bai, hemen gonbidatuak, Bai, izte duela 3 temporada edo 2 temporada, ez? Bai, hor, sekreto handixek urtezin hortik. Ez, hemen sartzen zuten galdera. Ah, joder, botei izan bestiena. Bueno, kariz, oporrak kakao. Bueno, total, amendik atakeuz galderak, eta ordun, joku izango da. Aitzik atako dau galdera bat, eta ingozte galderi niria gero biso komentaukeu. Hori da. Eta nik atako galdera bat ingotzu zuri, eta biso komentaukeu. Hori da. Ados, nik aterako dut lehenengo. Presto, usanik erantzun diot. Beitu, de hecho, hemen dago duela 3 urteko galdera bat, ez duela bota nahi izan, porque pena ematen dit. Ai, beitu hau, erori dena. Kasualidad izango te da? Kasualitatea? A ber, galderak dio. Ai, ama, ureratan oia. Biharrilko bazina, zer uste duzu falta izan zaizula egitea? Ba, biaji behintzet asko. Ze asko ez dut bidaiatunik. Osa, bai bidaiatuot, baina ni pentsat ondino asko begeixan biko neukela, eta pilo bat destino dukaz burun, pilo bat lekuta jungo nitzake, orduan, nik ustot orokorrin aventuri, ondino faltate asko. 26 urte dukaz bakarrik. Osa, esan nahiot jungo nitzake leku askota, jente asko nahiot ez autu, bizi, orokorrin ez ondino. Ados, bale, bai, ados. Zuk, aitzi? Nik esango nuke fluitzi, gehiago. Osea, ez izatea inestrukturatua eta... Osea, egunerokotasunean bai uzten naiz. Amain eman. Bai, bueno, eski uste dut bai amain ematen dudala, baina da tipo... Ez izatea une oro pentsamendua, eta 5 urte barru, eta 10 urte barru, non egongo naiz, eta bueno, egon. Eta, bueno, eski ez dakit horrek erantzuten duen, porque berez, zer uste duzu falta izan zaizula egitea, lasaiago bizi. Oso lasai bizi da izela, Osea, esan nahi dut. Ja, baina hitz hori, nire pastate. Osea, eske nibe batzutan egotena, igual aztena pentsan etorkizuneko gauzetan 5 urte barru neune egona, ze eukiko, ze hau bestia gero aztena esatena bermale, baina gaurku bizi. Baina eske gero ez da bezreala, esatot jo, baina eske gaurku, baina eske temporeari indoie, baina eske... Bai, utopikoa da, berez. Horeka hortan bizigadanok. Beitu, badakit, aurrekoa borratuko dut, esango dut, nire familiarekin oporretan joatea. Bai, Bai. Ez da zuen? Aspaldi duela, 27 urte. Baina bai, hori bai... Baina errepikatuko neupe. Ba, hoxe. Erantzun da dagoela, ez? Erantzun da, bale. Unik atakot beste bat. Hoxe. A ber, zer da... Ze urduri! Ze gauza egingo zenituzke diruagatik eta lotxa emango lizuke aitortzeak. Fotopies. Bakit. Foto oinak... Osa, ez nuke egingo, bale? Bueno, egingo zeunke edo zeunke egingo? Diruagat jartzen badizidate 20.000 euro eta atera bardizkio, egin bardiot fotose bat nire oinei. A ber, gauza bat, 20.000 euro gaitxik, lotzi emotostien gauza gaixa ingo neukez bebai, Nik nude bat edon hori ez nioke bidaliko. Ez, baina paiadako herritxauen parte hartzik lotzi motoste, 20.000 euro gaitxik ingo neuke. Jode, tia, ze konparazio da hori. Ez, baina esan nahiot, jo, urte normal baten karmetan nitzake igoko herritxaure, baina 20.000 euro gaitxik igoko nitzake eta munduko show handixen ingo neuke. Eske hori 500 eurogatik ere. Edo ez. Bueno, bai, 500 gaitxipe bai. Bueno, nik esango dut hori, OnlyFans bat irekitzea edo horrelako zerbait. Nik hori neuke ingo, Diruagatik? Diru asko ziurtatzen badizute? Eske nipa, oza, ez nuke egingo, ez dakitze basatu da, ez nuke egingo. Baina jo, kese, horrek emango lidake lotxa hundia. Beitxu, egixe da, enauela esaten ondo gatzeko ez zer, baina egixe da, enazela hain diruzali, segun ze gauza, nahi xaot, tranquilegon ni, da ez zeukein beste giro. Hombre, ados, bai. Osa, ez dakit, kriston zubiazpixen eta goziaz banengo aldatu itxen da egoeri, egoera privilegio batetik esatutau. Baina orokorrin, oinarrizkoena badauket, nire balori gaineti doiez. Ados. Bai. Ba, oin zura. Vale. Zein da zure motxilarik pisutsuena eta momentu honetan aurre egin nahi ez diozuna?
Ostra, klaro, esken niko galderok bere egunin igendun gidoie, baina gero nik ez dut ez. Ja, nik ere ez. Nik esango dut, Ni pegoket bat. autoexigentzia esango nuke. Vale. Hori dela motxila pisutsuena eta lotuta dagoela hasieran aipatu danarekin amain ematearena. Ja. Nik esango neuke, igual motxila pisutsuena dela, nire jarrera bat, eta horren atzen seguru arrazoi baduela. Eta da, genti ez hautzotenin, osea, edo zein harreman eitxoten, imaginau lagun harreman bat eitxot, o beste edo zein harreman eitxot, non horrez hautzo o dana dalaku, igual hasean algate kostau zabaltzi o dana dalaku, baina gero, behin zabaltzen hasenin pilo bat impliketan eta nire Dana emotozu. Dana emotot, bai, o mundozu zabaltzot. Ta horrek, igual eukileikatzen arrazoi bat, ez dakinik zein dan, baina igual kasu danetan etxateko meni beti hori eitxi. Zeba ez? Ez dakit aitzi. Nik ez dut gaizki ikusten hori, Zuk Ez gaizki dakit ikusten aitzi. duzu moduan. Eta Ez de ez da hecho, gaizki, baina ikustot igual, peligroso. bai, Baina hori izan oso harin daiteke... erakusten azela vulnerable gentiaz. Hori ez dakit motxila bat dan, o ez, seguramente izango da, baina bebai da gaur egun izakeriaz lotutako zati bat. Eske, nik hortik ateratzen dudan ondorio bat, izan daitekela zuk zure ganako daukazun autokonfiantza kontu bat. Osea, ez daukazula lotxarik eta beldurrik zu zaren moduan erakusteko, Baina ez da bezain beste holan, Ez dakizelan esan. edo zer da, beste pertsonak guztiak ulertzen dituzula konfiable moduan. Ez dakit zedan, edo igual da bebai nahi hotela zautzoten pertsona bakotxak pentsetin ni azalda bela konfixauta, igual niri horrek emotostela boteri edo ez dakizelan esan. Ah, bueno, izan daiteke. Ez dakit ze arrazoi deuen horren atzin, psikologon bat hau ikusten bada, igual aldozku kontau, baina hoiz esango neuke. Vale, bueno, oso ondo erantzun da, bai? Bueno, ez dakit oso ondo erantzun edo ez, baina Jo, bai. horrengo galdera. Nik esan dut exigentzia, jazta. Ez, Bai, me bueno, quedau. galde izen bebai beste motxila Bai. bat, zeitz, motxila. Tori. Benetan, eski. Zer aldatuko zenuke zugandik? Ui, zer aldatuko nuke. Gauza asko. Gauza asko? Hombre, claro. Tia, gauza asko? Denok aldatuko genituzke gauza asko, gugandik. Gauza asko gustatzen Hasi zaizkigu, gauza baina... superficialenetik? Gauza bat esango dut, nahiz Barne. hemen hasiko nire, erraiak erakusten. Boikot egiteko daukadan ohitura, boikota. Boikota zein, Nirekiko eta besteekiko, ere bai. Bai, aserratzen naizenean edo zerbaitik errabia ematen didanean, boikoteatzen dudala, sentitzen dut, bai. Osea, badakit, identifikatu dut. Eta ez dakit nola kudatu. En plan, ez dakit zer egin. Osea, badakit sentitzen ari naizela, baina ez dakit nola ez sentitu. Eta horrek ematen dit rabia handia, baina bueno, jo que se. Ja. Eta bueno, hori da adibide bat. Osea, jarriko banitz esaten horrelako gauza pila bat. Ja. Bai, pues ere sentitzen dudan ira eta dela askotan asko, osea, gero naiz eta ez dudan plazaratzen edo externalizatzen, bai, rabia asko sentitzen dut askotan, eta hori, eta ez dakit zeba, osea, Ja. gauza askorengatik, baina bueno, Bale, ondo erantzun, ez dakit. Nik aldatuko neuken igandik, askotan nire buru dela lokomotora bat. Baina, osea, igual, imaginau, aztena gauza bati bueltak emoten, da orokorri nahiko tranquil bizina da, nahiko felizanina. Bai, baina, zozek arduretzen abenin, edo zozea azazten azenin pentsetan bueltak emoten, benetan, heltzen azela, pasaulik esan, egoera dan, eta egoera bakotxa analizetotela 500.000 bider, bakotxa jata dotzaz bide diferentik, osea, eta zoratzeku da. Orduan, batzan hori aldatuko neuke. Eta alban egolan boto bat izakatu da lokomotora hori gelditzi lortu, ingo neuke. Baina eske aldi berean horrek ere alde positiboa dauka, eta da empatia kontua dela. Osea, ez bazen zuk garatua empatia, Ja, baina ezin ez doi jateke hortik, posizionatuko egoera posible guztietan, porque... Ezaitzi, baina ez toi hortik, osea, bai, baina ez toi bakarrik hortik, osea, imaginau, arazo bat deuket, eta Bai. pentseot, jo, eta pasean badau, eta bale, besti, eta hau itxen bot, hau pasaukoa, eta hau itxen bot besti pasaukoa, eta hau itxen bot non seke, eta igual, eta imaginetaz ez teize pasean dela, osea, da hortik bebai geixa, Osea, Vale. imagineti eszenarixo posible danak, Nik hori ere egiten dut, eta gainera,
estenarixo posible bakotxa analizau, eta batzutan horrek estenarixok ez dizeten munduko nena. Eta gero zatot, jo, gero izen da, nire barruko debate bat zatot. A ber, Malen, tranquil, ez arduretu pasau orduko. Hori da. Baina, horren aurrean egia da, horrek ez nahuela nekatzen. Osea, como que ere sentitzen dut pasatzen naizela egoera posible guztietatik, baina heltzen da bukara eta esaten dut. Bueno, bai. Baina, sin más. Eta ez naiz nekatzen emozionalki, ez mentalki, hori guztia analizatu izanagatik. Bai. A ber, gero egixe da, urtan la vuelta bat emota, da, ja pasau itxatea, ja hobetona. Baina, bueno, batzutan... Ja, hobeto ez, burua txuri izatea eta... Igual bai, Bueno. Urrengo galdera. Zenbat denbora daukagu? Minutu bat? Ai, ama, jode, 20.000 galdera dunkezan. Ai, Dios! Zer uste duzu sentitzen dela maite minduta zaudenean? Nik ezakit. Ama. Ostra, ez dakit zer esan, Ez broma da. Ez que oiareko iratura gaizki. A ber... Ni ez dakit maite minduten naizen edo ez naizen maite mindu. Ez que ez dakit. Ez dakit egiz esan. A ber, imaginetana sentitzo zule. Pues berrik izan dago maitasun asko. Hombre, maitasuna zuk ere lagunengatik sentitzen duzu. Maitasuna sentitzea badakigu zer den, claro. Imaginetana, ez que ez dakit zetan igerten dan diferentzixi. A ber, ez dakit zetan dagoen diferentzixi. Nunda amarra hori. Maitasuna sentitu eta maite minduta egotea. Karo, ez que... Imaginetana, zure familixi dala hori pertsoni. Baina hori ere sentitu dezakezu zure 2 urteko bikotarekin. Claro, baietz. Bai. Osea, ez dakitela non dauen marra hori desberdintzen da bena guzteti o maite mindut egoti. Ez dakit non dauen baremo hori. Nik uste dut, maite minduta egongo naizela, pertsona horrekin egunean zoriontsu naizenean. Baina, Kari, eske eguneko... Gora bera guztiekin eta hori, noski, osea, ez dut esan nahi... tirabira bat izateagatik, ez? Ja. Joango dela maitasuna, ez, baina, bueno... Pertsona horrek zoriontsu egiten nauenean eguneko eta... Ez que zutzako posibli da baina eguneko zoriontsu egiten. Bai, lagunekin posible bada? Bai. Eta lagunen artean ere arazotxoak daude, eta bueno, baina... Bai, zango nuke baietz. Vale. Eta egia da, bikote harreman bat eta lagun harreman bat guk pertsonalki ulertzen ditugun moduan, harremanak esan nahi dut, dira berdina, baina sexu harremanik gabe. Edorekin, esan nahi dut. Berez bai. Edo, bueno, horrela izatea gustatzen zait niri behintzat. Igual, jo que se. Bai. A ber, ez dakit egiz esan aitzi erantzugun galderi, ja. Nahi bozue, erantzun zue galderi iruzkinetan, bitxo aldo zue esan, ia zuek maite minute zau esan edo ez, eta maite minute egon basarien onoz, ze sentidu zuen esan, eta aldogu beste debate bat zabaldu, bitxo, aldogu ina atal bat horri buruz nahi bazue. Kariz, bale? Lehen, hau ez dudala irakurri erantzungo dugu bai edo ez bakarrik, bale? Egindako eta ez egindako zerbaitengatik damutzen zara? Bueno, egindako zerbaitengatik damutzen zara? Bai. Nire bai. Eta ez egindako bai. Listo. Hala, agur. Entzulearen galdera. Bueno, atal amaitzen goaz. Bueno, aitzi, amaitzen ga, atal... Bueno, esata juna, deskribitza juna, ezaugarri bataz, adjetibo bataz, zelako izen da talau? Melankoliku? Malenkoliko. Ez da izen bez, ez? Ez normalito, sin más, ez? Osa, dinot, ez gara egon bez berezik sensible pentsane, baina igual geixongo ginela. Urria lasai azteko ataltxo bat. Urria lasai eta divertigarri azteko ataltxo bat. Hori da, sin más. Eta, bueno, betikoaz, zaizue gustatzen, segi iten podcasta entzutera. Irrititen. Ai, gentikulartuko ete dau. Zakit, ba? Kari, zulertzen bazue idatziruz. Hori, idatzi. Gurartin jakitzeko ia mezua heltzen den, edo ez. Edo ez, hori da, konexioak. Bale, bukatzeko Malen daukagu entzularen galderak. Hori da, zure lagunak bidalita. Bale. Denboraldi honetan, bileran aipatu genuen. Ez dakit nondik lortu behar dituzun, denboraldi guztiko entzularen galderak, porque iaz Miramon osoari galdetu zenion. Bale, Kariz, gauza bat eskatuko zuet. Benetan, mesedes, bialdu entzularen galdera. Benetan, sabes, @gmail.com, bialdu, mesedes eta favorez. Benetan, zelan eskatu bitzu egu ya? Mese, bialdu. Dago super zikin hau, tia. Bai. Que puto asko. Bueno, total, hoxe, bialtzeko entzularen galderak, astion bialduzku nire lagun Maidertxuk, aprobetxaukot berain musutxu bat bialtzeko,
Gainera, entzulia berabe. Abai! Bai, eta beraz, bierrin ezautu neban, biernaten vale. ezautu neban, eta topa honitzen lehenengo momentun esazten, ai ama, benetan zabizeko za. Bai, norden, bai, koño. Eta beran mejoresen partekatze zituzela reels batzuk, eta erakotzizte. Koña. Eta gero lagunek egin. Qué guai, vale, qué guai. Así que, hoxe, Maidertxu, eskerrik asko, bialtzaren guazen entzuta galderik. Kaixo neskak, hause da nire galdera. Zein izan da, inoiz izan duzuen gezurrik zentzugabekoena, eta kontatu zergatik esan duzuen. Eskerrik asko! Guzur txikixeko lan zentzubakuk, baina... Asko, egunero. Bai, asko esaten di. Baina, eske, batzuk igual ez deuki arrazoi esaten din. Nik adibidez igual, imaginetot, nire guzurren bat igual. Jo, bai, igual, male, nora zeiz, kala, nortzuki lagunekin, igual noie, ez dakit, igual noie merkadona. Ah, vale. O, Lio uste nuen. ez, baina, ez dakiz lan zan, igual ez da bez guzur bat planifikaut ezadosune, baina oitxuri da, o... Bai, Ja. kala, bo. Da gero igual, plaire zoiez, auskalo, Ja. guzurrok. Beitu, niri buratu zaizkit bi, eta bat da, biak txikitan. Txikitan esango, hiru akordatu. Zer? Hiru, oi. Bueno. Lehenengoa da, behin, eskolarekin joaten ginela igeriketa klaseak ematera, eta lehenengo egunean, irakasleak proposatu zuela baten batek, uretara bota, eta hor urrazpian zeuden uztaiak hartzeko. Vale. Buzeo egiten, Vale. no seke. Eta esan nuen, nor animatzen da? Nik ez nekien igeri egiten, tia. Eta esan nuen, nik badakit. Bota nintzen, tia, osea, ez nekien igeri egiten, eta geratu nintzen, kasi, pues, muerta. Nik. Eta bota nintzen, Baina koño. Eta gero, txikitan kontatzen nuen gezur bat, askotan da, gure baserrira etorri zela azeria, eraman zuela oio bat, eta en plan, hau 6 urtekin, hartu nuela arrautz bat, eta botatzen niola, eta ematen niola, eta hiltzen nuela azeria. Pues porque me creía guai. Vale, ni baki ze kontan hotzien udalekutako umiei. Markineko udalekutako umiei. Zu irakasle edo ikasle? Ludoteka. Vale. Monitore. Ontsak orda bate, markineko umikoin igual, edai deuki ikusteko da, esango dabe, ai, malen. Bueno, baina inok ez dozten zinezten, Sin más, dani izaden otzien txiste itxaren altunan arrebina zela, altuna pelotari izan arrebina zela. Hori esan zenion altunari hemen? Ez. Eta zeba zenion esaten? Bastu iaten, kari, aitzi, ez dakit, ezaden otzien umiei altunan arrebina zela, sin más, guraso separau eketa dukozela. Orain esan dezakezu ere bai, Elordiren prima. Zer aitzi? Jacob Elordiren prima. Markinak udalako. Ja, bueno, sin más, hori zaden otzien, eta kortana behin, ume batek esaztela, da zuze baza txarra pelotan. Da hori Bueno, pelota, futbolean, eta... Bai, bueno. Mira, da orduan zuze baza olako txarra, desana, bueno, jazta, onaino nire txisti, onaino nire guzurre, amaitxu daia. Ze ona. Ja, bukatzeko beste bat, behin egin nuen kaka bainu jantzia, osea, egin nintzen kaka Traje gainean. Traje bainun. Zelan izen du baina? Pues jo que se, bota nuen puzker bat, eta ez dakit, ez naiz akordatzen, baina akordatzen naiz kaka egin nuela gainean. Baina, ze maturtaz? Jo que se, 7 urte edo. Bueno. Bai, chiquita. Hombre, ez, atzo, no te jode, claro. Bueno. Konilletik bueltatu naiz. Bai, ez da? Bai, apur bat Errekatxuaz. sueltita. Errekatxu. Bueno, hori, egin nuen kaka gainean, eta ematen zean lotxa handia aitortzea egin nuela kaka gainean, eta orduan, izebari esan nion, eseri nintzela txakur kaka baten gainean. Baina, karo, kaka zegoen barrutik, ez kanpotik. Sin más, hartu nuen, kuleroa, bota nuen hor kuarto bainoko zerara, eta rapatu ninduten. Aitzi bebai izan bitzut, espabila dizeti da hori. Osa, dinot, igertzen da ume batek esandako guzurre dela, ze ez dauke logikaik, baina ume espabilau bat. Ja, bueno, Osa, dinot, bueno. ume logika baten barrun, Bai. bueno, Bai, eta gezurtera jaio ginen, eta horregatik gaur egun kazetaria gara, zergatik ez izan. Claro. hori familia ez da igun zabaldu aitzitxu. Baina eskegia da, guk jakin bar dugula faltsuak izaten, Egoera batzutan, bai. Bai, Egoera batzutan, bai, jakin bida. aktoreek bezala. Bai, Hau askotan da, faltzok erixi. bai, faltsuk Ez, erixi. ez. Baina hemen dana egixe, kariz? Por cierto, ja bukatzeko, Zer? orain akordatu naiz. Zer? Lehenengo atal honetan, denboraldi hontako atal honetan, Aizan, bizu. eskatuko dugu mesedez, Bai? denboraldi hontan merezi dugula sari bat. Guk aurten
jaso behar dugu sari Ricardo bat. Arregi saria. Adibidez. Ez dakit zein, baina sari bat jaso behar dugu. Bale, eskatute gatzen da. Nominazio bat behintzat. Googleen eskatzen gendu zen gauzak. Manifesting. Bai, manifestin, eta betetan di, pixkat. Betetan di. Betetan di, orduan. Guazen eskatza, bale? Bitxu, ondo bintxantzate, zilen izan egin jo. Ikusten gendu zen, jentia imototzi, lasarixek eta guk izan egin guriñoz, bez? Gainera, Euskal Herriko podcast entzunena izan datu. Da, rakastatzuena. Claro. Ja. Bakizu Bueno. ezean honena, Kariz, esango zuegu, bialtzogu zen inimeiek eta, gonbidatu idazteko, edo gonbidatu horren manaierrei eta idaztogu, bueno, presentetaga askotan, Euskal Herriko podcast arrakastatzuena bezala. Bai, hori da. Askotan presentau izego lan. Aipatuko dugu ere badagoela manager bat. Ez dugula esango zeinena, baina... Ufa, ondino imei ez tozten antzun? Daga? Ufa. Oiane, badakizu zein den? Aste bete imei erantzun barik. Aste hontan kritikatu duguna? Rare. Ez du generoa Rare. izango, baina rare como ella sole. Bai. Joder, como ella sole. Eta, itxain, eta bera be famosu da. Bera manaierra be famosu da. Ez. Tia! Bale, beste bat. Bale, ni beste bat pentsan ona. Bale. Beste bat, osea. Bale, eta hori bakizu ezin dan. Nor da hori? Ziu da. Bai. Bueno, ya está. Kariz, ba, listo? Bukatu dugu. Ya está. Bueno, Bukatu. hasiera ona emotzeu denboraldi xai. Bai. Gogotzuga denboraldi ontako. Aitzi, denboraldi ontan, dana mongo betiko. Dana emango baino beti bezala. Bai. Zer? Gauza bat. Oianek, Zer estan gorten? aurten podcasta ez da, Jesus, ez dela egongo... Aurten podcasta ez da ongo radixun gazteako emizinen zuzenin. Hori da. Baina, bueno, ikusi aldo zuela gazteako YouTube kanalin, entzun aldo zu Spotify. Wow, plataforman. Wow, plataforman. Entzun wow, plataforman, mesedez. Hori da. Eta ikusi gazteako YouTubeen. Podimonez! Podimonez! EITB nahieran enbebeuke zuek ariz, zuek jakitxeko. Bai, bada EITB nahieran. Baina potxo dago, hori aldatu behar dute, Bueno, porque dago potxo jarrita. Baina Podimon baino harina etxeko plataformetan konsumiduko guaun, EITB nahieranen, eta gazteako YouTube kanalin. Gero Spot eta horre, bueno, besti txartu badabiz, horretan entzun. Eta importantiena, iruzkinak jarri, egite dit sekulako ilusioa YouTubeko bideoetan, Bai. komentarioak irakurtzen ditudanean. Boa, eta TikToken me komentau. Ze TikToken ni komentaritxuk irakurten dutena batzutan. Guzteate. TikToken komentau. Bueno, eta Instan bebain nahi bozue. Total, aitzi guizan promozio itxa pixka demoraldi ontaku. A ber, demoraldi ontan, gonbidatu potentiatoz? Etorri barko dira. Hala ere, ez dakit topatuko ditugun dagoeneko etorri ez diren gonbidatuak, porque bardin da. Euskal Herria murritza da. Bardin da, baina ze errepikatuko da benape, temporazko paso da, eta hau izeten da lagunek elkartzilez 2 urte barru, imaginau. Egozan lehenengo urtin, ez dakize pertsona, etorten dauen 2 urte barru, eta bitzitzi guztiz aldatuako. Bai. Barriro etorri bida. Orduan, eta bueno, beste famoso batzuk sekulo etorri iztinek badukuz batzuk apuntaute. Bai, ia etortzen diren, kaguela letxe. Zuek entzunein, ikusi, iruzkindu, jarraitzaik irabazi biguz geisha, Aitzi? Bueno, dagoeneko dauzkagunekin pozik. Baina jarraitzu, Kariz. Jarraitzu. Zuek, jarraitzu. Gomendatu zuen amonari, aitonari, zuen txakurrari, gure saioa, asko gustatuko zaiela, ziur nago. Bai. Ititeneikoei gustatzen zaien bezala. Irrititititen. Eta besterik gabe, eskerrik asko. Eta musutxu bat. Aio! Agur.